aurrean bi, eta atzean bat. Orduan, horrek esan nahi du, esku bakarrez jo daitekela. Eta esku bakarrek, hau da eraztunak eusteko, bai? Esku bakarrez jotzekin, bestea libre geratzen da. Eta orduan, 3 zulotako flautak, txistua bezala, beti dakate laguntzaile bat, dela danborina. Bai? Orduan, batek joditzake bi gauza. Eta gaur eguneko krisis garaitan, hoi oso ondo dator, merketu iten delako. Orduan, txisturaiak ikusi zuten bezala, eta dakagun ritmoa bezala. Bai? Baino, honek badu bere familia. Hau da, txistua izautzen duguna, eta igandero, Donostiko aldezarrian eta zentruan izautzen duguna, baina honek badu anai txiki bat. Eta berdina da, 3 zulo aurrian, oza, 2 zulo aurrian eta bat atzian. Eta honen hotza da zorrotza. Kontrabasua. Gero erako zugu. Da hundiagoa zu. Gero erako zugu. Trampa txikitxo gara. Gero ikusi. Horta. Bueno, gauzatxo bat. Horain? Itxi hauak eta ibili belarriak. Eta entzun. Prest? Ba, bi. Violonchelloa, izen luzea, ezta? Bueno, izaten duzute txeloa denek ulotzen dugu. Musikari guztiek txeloa ditzen diogu. Ikutu zuten nolakoa den, ikusten zuten bibolinakin konparatuz, hau handiagoa dela, eta noski, bibolina, lepoan engantzat lotzen da, ezta? Lepoanekin eusten zaio. Ikutu zuten hau, posible da la ezta? Ni handian nahi ezin du.
Bibolina, neto gaine. Biro. Bueno, eta azkeneko aurkezpena, eta gero sorpresa. Bueno, Bibolina, ezagutzen duzute, eta Bibolinaren aitoa. Kontrabasua. Instrumenturik handiena. Eta niretzako politena. Bueno, lehen esan dizuet, honekin nahiko ikuskizutela, gauza batzuk, gauza simple batatik, handia delako eta ere ikusiko duzutelako. Bai, burua, lepoa, gorputza. Ai, hau beha! Ultza dago, kaja ultza dago, eta F-eak. Eta lehen esan dizuet, hemen barruan dagoela pieza handi bat, animalitzen digula, eta dela dago piezari importanteena. Vaya mamá.